Kaixo eta ongi etorriak magazinera bertze egun batez gaur asteartea da, urtarrilaren 3. eguna 2023 honetan oraindik ere ez gara ohitu badakizue data behar bezala jartzera. Gaurkoan bi elkarrizketekin gatoz aski gogotsu, lehenik eta behin Maite Ziganderekin egonen gara, bera 6 elkarteko zuzendaria da eta bera kontatuko digu haiek egiten duten lana zein den hain zuzen ere, pertsona migranteekin egiten dute lan, etorkinekin, gazteekin, erabekin, baina baita ere, adin gehiagokoekin, gurasoekin adibidez, eta bertzeak bertze, migrazio dolua edo beragrupazio familiarra bezalako kontzeptu eta zarituko gara ikusiko zu aski interesgarria da haiek egiten duten lana. Bigarren elkarrizketan berriz Xiker Leozekin egonen gara, bera Zizur Berdea elkarteko kidea da eta taiuntze ekimena abiatu dute izan ere taiuntze izaneko parke horretan kotxe parking bat egin nahi dute eta bera kontatuko digu zein den haien posizioa honen aurrean ikusiko duzu ere interesgarria izan ere bi eredu ezberdinen arteko nolabait ere talkaren simboloa izan daiteke berdeagoa eta grisagoa bertzea. Hori guztia baino lehen has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1777 urtea zen eta urtarrilaren 3. Princetoneko gerra izan zen. George Washington, estatu batuar generalak Charles Cornwallis, britainiarrari, garaitu zion. 1833an, Ingalaterrak Malbina uharteak inbaditu zituen. 1924an, Howard Carter esploratzaileak Tutankamonen sarkofagoa aurkitu zuen erregeen haranean, Egipton. Eta 1969ko urtarrilaren 3an Michael Schumacher, formulako gidaria eta munduko txapelketa gehien irabazi dituena, jaio zen Alemanian. Aste hontako agenda kulturala. Gaur teatro gorakadak zuhaitzak landatzen zituen gizona antzeztuko du. 2022ko dramaturgia onenaren feten saria irabazi duena. Kontakizun ederrean oinarritzen da. Jan Guionoren El hombre que plantaba árboles, gizaki animalia eta landare erresumaren arteko harmoniari egindako kantua da. 6etan Gaiarren. Bihar asteazkenean berriz, logela multimediaren Tartalo, gaztaren sekretua euskal mitologiako ziklopearen kondaira fantastikoari buruzko historia eginen da. Gaiarren 6etan. Larun batean, ipuin kontalaria, Sutondoko ipuinak. Maitane Perezen eskutik atxaldeko 6etan, Arrosadiako Zibiboxean sarrera doakoa izanen da aldez aurreko inskripzioarekin. Eta Asier Kidam magoaren ikuskizuna atxaldeko 6:30 Uharteko kulturretxean, sarrera 3 euro. Baitere Olatz Salvadorrek urteak daramatza, musika, estenan murgilduta, 2010an hasi baitzen eskakeita bandan eta 2018an argitaratu zuen bakarkako estudioko lehen lana, Zintzilik. Bere bigarren lana 2022ko urtarrilean heldu zen, Ual, orain disko hau, agurtzeko kontzertu batean jaso dugu, taldeekin eta publikoarekin batera. Burlatako kulturretxean, atxaldeko 8etan, sarrera 15 euro. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen argazkian bezero batek fruta hautatzen du Leclerc supermerkatu batean. Elikagaien beza jaisteak ez du ia eraginik kontsumitzailearen poltsikoan, hori dio lerroburuak. Olioa fruta barazkiak lekalea arrautza gazta eta 12 litro esne erostean, 2,5 euro aurrezten dira. Laranja eta sagarra, bezalako denborazko fruta kiloa 8 zentimo artean merkatzen da. Berri gehiagotan, Nafarroako unibertsitate sistema ezagutzan eta garapenean liderra. Maila handieneko taldeetako 37 adierazleetatik 29 betetzen ditu. Baitere, Nafarroak estatuko biktimak aitortzeko prozedura hasi du. Eta su hartutako mozorroen nesken osasunak bilakaera ona du. Azkenik, Lurraren 37 ministroek kargua hartu dute kontsigna batekin, berreraikitzea. Diario de Navarran, auto berrien salmentek 6.329 matrikulazio besterik ez dituzte izan Nafarroan.
2022ko zifrak azken 2 urteetako txarrenak dira. Enpresen erosketak 28% jaitsi dira rentingerako joeragatik. Argazkian Benedikto XVI-garrenaren hileta, eta izenburuan fededunek Benedikto XVI-garrena agurtu dute. Milaka lagunek bihar itxiko dute aita santu emerituaren hilkapera bisitatu dute. Bertze berri batean, Bortzirietako 5 herrietatik 4 medikurik gabe geratuko dira aste honetan. Arantza Bera Etxalar eta Igantziko bizilagunek lesakara joan beharko dute, aurrez aurreko arreta behar badute. Gara egunkarian argazkian hondartza batean zenbait bainulari, eta izenburuan 2022 inoiz erregistratutako urte beroena. Lerroburu handi batean, nazioarteko diru funtsak ohartarazi du Europaren erdia atzeraldian sar daitekeela. Nazioarteko erakundeak ia ez zuen su-eten egunik eman 2023rako. Urte amaieran uste baino lasaixeagoa izan bazen ere, Estatu Batuetan, Txinan eta Europan izandako dezelerazio paraleloak ez du gehiegizko optimismoetarako biderik ematen. Bertze berri batzuetan, bezaren murrizketa apenas nabaritzen da poltsikoan. Baita ere, EAEko justizia auzitegi gorenak azpikontrata bati euskararen betekizuna balio gabetzen dio, eta itxaropen berritua Brasilen Lulari esker. Berri egunkarian, azpikontrata bati euskara maila eskatzea balio gabetu dute auzitegiek. Barakoldoko udalak euskara eskakizun batzuk zehaztuak zituen kultur programazioa eskaintzeko lehiaketa publikoan, baina Komisiones Obrerasek salatuta eta EAEko justizia auzitegi nagusiak indargabetu egin du. Argazkian supermerkatu batean zenbait pertsona erosketak egiten eta izenburuan bezik gabe ere justu. Oinarrizko jaki batzuei beza kendu diete Hego Euskal Herrian eta erosketaren saski oinarrizkoa euro bat inguru merketu da. Fruta eta barazkiak ontziratzea mugatu dute bestalde. Berri gehiagotan, lanean ari zirela 79 langile hil ziren iaz, haietatik 12 jausita. Baita ere, autoen salmenta 11,8% zapaldu da hegoaldean eta Europan elektrikoak indarra hartzen ari dira. 4. urtez jarraian behera egin dute merkatuak eta saldutako 8% dira elektrikoak. Europan 10% iritsi dira. Eta Euskal Herria irratian, Ana Oioren hitzak bide zaila eta luzea izan da, baina egia eta aitortzarako eskubidea emango diegu orain biktimei. 1950etik izan diren motivazio politikoko biktimen aitortzako beste urrats bat eman du Nafarroako gobernuak, errekonozimendua eskatzeko prozedura martxan jarriz. Urrats oso garrantzitsua, Ana Oio, herritarrekiko harremanetarako kontseilariaren iritziz. Alboko berrian, motivazio politikoko biktimak aitortzeko prozedura abian jarri du foru gobernuak. Eta azkenik, behera egin du langabeziak 2022an. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur, giro eguzkitsua. Hotzetik abiatu da eguna, Araba eta Nafarroko hainbat lekutan, zeropeko balioekin eta behe-lainoak ere sortu dira barnealdeko zenbait baiaratan. Goizak aurrera egin ala ordea, eguzkiak eta hego ukituko haize suabeak hodeitza hau desegingo dute eta giroa goxatuz joango da. Hala, eguerdirako giro eguzkitsua gailenduko da, denean eta temperatura maksimoak atzoko balioetan geldituko dira. Kostaldean 18 gradura gerturatuko dira eta barnealdean 10-13 gradu artekoak izanen dira. Arratsaldean, kostaldean brisa apur bat altxatuko da. Eta antizikloiaren babesean, asteartekoaren ildo beretik etorriko da eguna. Giro eguzkitsua gailenduko da, naiz eta tarteka hodeiguneak agertuko diren. Batez ere ipar partean, bereziki kostaldetik gertu. Temperatura maksimoak koska pare bat gorago geldituko dira, eta aldiz minimoak zertxobait baxuagoak izan litezke. Egun sentian behe-lainoa sortzeko probabilitatea txikiagoa izango denez, barnealdeko leku askotan izotza bota dezake, batez ere Araba eta Nafarroan. Haizea hegotik ahul ibilko da eta Ebro ibarrean mendebaldetik. Hain zuzen ere, egun hauetan, egun berriak pasatzen ari ditugu, familian, handitzetan, komunitatean, hala izaten da.
ez dakigu azken urteetan akaso gutxiagora joaten den kontua, baina edozein kasutan elkarren artean pasatzeko egunak dira, baina akaso jendarteko sektore guztietan hau ez da berdin ematen, bada jendea familia bertze toki batzuetan uzten duena, eta hain zuzen ere, halako kasuekin, pertsona migrantekin, zehazki gaztetxoekin lan egiten dute 6 elkartean, eta, elkarte honen lana zein den, eta zer egin duten, eta zer egin duten ezagutuko dugu, hain zuzen ere 6 elkarteko zuzendaria den Maite Zigandarekin, gaur arratsaldean, hemen duguna, Maite, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik, Maite. Badakit 1001 aldiz egin dizutela galdera hau, baina ea erraten alduzun modu labur batean, 6 elkartea, zer da? Laburtzea, gehiagi eskatzea, 6 elkartea zer da? Labur bilduz bi kontzeptu. Alde batetik, dolua, migratze dolua pasatzen ari duten nerabei arreta ematen diegu, hau da, beren herria utzi dute, eta hona etorri dira, normalean 12-17 urteko nerabeak dira, batzutan igual, segun 18 urterekin daudenak arazoak badute ere harrera ematen diegu, baina ez daukagu plaza libre gehiegirik, orduan, justo gainera 12-17 urte bitarteko horiek, imagina, nerabeak, beraien prozesu pertsonal berezia pasatzen ari dutela, batean hona etorri behar dute, beraiek erabaki gabe, amatxo hor dagoen amatxo bat erabaki du, eta dolua pasatzen da. Imagina orain gu nila helduan naizela, orain nire etxea, nire bizitza ulertzeko modua utzi behar dudala, eta beste herri batera joan, eta bizi berri bat hasi. Kostatzen da, orduan dolu bat hor dago tristura eta faltan bota eta orduan horretan laguntzen ditugu. Eta normalean gertatzen diren badaude familia desberdinak, guretzako oso garrantzitsua da berriz elkartzen diren familiak laguntzea. Hau da, normalean 6 elkartean parte hartzen duten familia mota da amatxoa orain dela 8-10 urte herria utzi zuen eta hona etorri zen, pentsatzen, urte batez egongo naiz, dirua egingo dut eta bueltatuko naiz, etxe bat egiteko eta nire seme-alabei bizitza hobeago bat emateko. Baina hona etortzen da, legedia ez da oso jatorra, etorkinekin, 8 urte pasatzen dira, bera lan dago, bai etxe baten barruan lanean, eta 8-10 urte pasata ekartzen dituan utzi zituen txikitsuak. Orduan, berriro elkartzea, berriro familia sentitzea, zu esan duzuna, gainera egun hauetan familian gaudela, denbora pila ematen dugu hor elkartutak eta ez da erraza, berriro amatxo, gainera emakume horri begiratzen diozu zu ezara nire amatxoa, nire amona zaindu egin dit, han, nire amona da niretzako nire ama, eta zergatik bereiztu didazu, eta zu erruduna zara, eta ni gainera tristenago, eta hor gertatzen diren gauza guzti hauei aurre egitea oso garrantzitsua da, bestela, badakigu, arazo badaukagunean ez badiogu aurre egiten, segurazki azkenean arazo handituko dela, eta egunen batean esplotatuko digula aurpegian, hori ez gertatzeko arazo larriagoak ez egoteko, prebentzioan egiten dugu lan. Labur bilduz, Labur bilduz, pentsa zelan karga, zelan eskerga egiten duten. 6 izena bera, ez da 6 zenbakia, bertzen non baitetik dator, zer da 6? Bai, da zerbitzu espezializatua. Hemen orain dela 23 urte sortutako zerbitzua da. Orain dela 23 urte, gogoratzen badugu, etorkinak ez zeuden, ia oso zaila zen, nigo gogoratzen dut, 25 urte pasa zirela Parisera joan nintzela gurasoekin eta han batean ikusten dituen kolore guztetako pertsonak eta niretzako harrigarria. Igual lehenengo aldia zen. Hemen Iruñan, Iruña herrian, Nafarroan, oroar, orain dela 23 urte hasi ziren etorkinak etortzen, eta orduan, momentuan zeuden irakasle, pertsona irakasle desberdinak ikusten zuten, nerabea esan dut, 12-17 urtekoak direla, eta derrigorrezkoa da eskolara joatea, institutora joatea. Orduan, han harreran hartzen zituzten institutuko irakasleak ikusten zuten zailtasunak zituztela
adaptatzeko, sistema berrian erritmoa hartzeko, eta orduan 6 elkarteak sortu zuten laguntzeko gehien bat, hezkuntza arloan adaptazio hori horrela eramaten. Baina, denbora pasa ahala, 23 urte egon gara lanean, ikusi duguna da, bakarrik hezkuntza arloan lan egitea ez dela aski, eta beste arlo guztiak ere joan gara hor probatzen, esperientzia 6 elkartea laborategi bat bezala da, probatzen joan gara eta ezagutza, ensaio error desaten den bezala, ezagutza joan gara sortzen, eta orain, saiatzen gara familia eta pertsonen bakarbanakoen beharrak edo asetzen eta laguntzen, Eta orduan bai egiten dugu individualki, ikerketa edo jakin nola dagoen, adibidez dolu prozesuan, dolu prozesua bai etorkinak pasatzen duten prozesu bat da, mundu guztia pasatzen duen prozesua da, baina bakoitza dauka bere dolu propioa. Orduan laguntzea dolu horretan, pertsona guztiak ez ditugu tristurak berdin pasatzen edo arazoak, batzuentzako arazoa da, eta beste batzuentzako, lasaitasunez, horretan baita, kasu egin, pertsona bakoitza daukan gaitasunei edo gero baita taldean, esan dudan bezala nerabeak dira, eta nerabe hauek beren jatorrian ez dute esan, baina askok etortzen dira Hondurasetik, Kolombia, adibidez oso orain urte hauetan etorkin gehiago etortzen dira handik, Republika Dominikana, Ameriketatik gehien bat, baita Afrikatik, Senegal, Ghana, Marruekos, eta baita Asia gehien bat, eta gero Europatik ere. Orduan, nerabe hauekan jatorrian zeukaten bere lagun taldea, eta zeukaten talde horretan beren funtzioa, esaten den bezala. Orduan, hona etortzerakoan, zailtasunak aurkitu dituzte taldean parte izateko. Orduan baita, 6 elkartean egiten duguna da lagundu talde sentitzen, ongi etorria sentitzen. Ikuste hau, herrian bizitzen garen lagunak ulertuko dugula, ez da erraza. Herri batera joatea, berria izatea, herrian betiko taldea osatuta dago eta batzutan hor taldean sartzea ez da erraza. Orduan, hauentzako, Iruñera etortzea herri bat bezala, Iruña herri bat bezala funtzionatzen du, nahiz eta guretzako hiria izan, herri txikia da, hiri txikia da. Orduan, bereientzako parte izatea ez da erraza izaten. Orduan, integratzea hor dago zeiren alditu izan hitz asko lotutak, baina integrazioa, integratzeko pasatu behar da lehenengo hori parte izatera. Eta orduan, parte izatea talde murriztuetan, adibidez elkartean, talde murriztuak egiten ditugu, bolondesak etortzen dira, hemengo jendea, harrean hartzen dituztela, hor kulturen arteko desberdintasunak edo hurbiltzen gaituena lantzen da, eta hortik baita baditugu terapeuta desberdinak lantzen dutela baita familia berriro familia sentitzeko, familiaren inguruko terapia desberdinak. Maite, adibidez, integrazio zari zarela, egia da kuadrillismoaren kontu hori? Egia da hemen Euskal Herrian, Iruña batean, nolabait ere jendartea dagoela pixketola nukleo txikietan zatituta eta gehiago kostatzen duela integratzea? Bai. Baina ez da itxiak izatea. Ez dut ikerketarik egin, niri asko gustatzen zait taldeen tema. Nik uste, azkenean, ni gogoratzen du nire esperientzia erabiliko dut adibide gisa. Unibertsitateko lagunekin elkartzen nintzenean, ni unibertsitateko lagunekin egunero egoten nintzen, genuen gure unibertsitateko gustoko genuen mutila, edo ez dakize gertatu zela, eta badaukagu gure konbertsazioa, gure tontakeriak, batean, larun batean edo ostiralean parrandara ateratzen baginen unibertsitateko lagunak eta herriko lagun bat elkartzen bazen, agian gure tontakeriak ez ditu ulertzen. Eta orduan norbait egon behar durratu azaltzen, begira, hau esan dugu bestela
nabaritzen duzu, ez dela taldeko parte, ez? Azkenean, ez da erraza talde batera joatea eta taldeko sentitzea, taldean ja bere dinamika propioak aurrera ematen ditulako. Orduan, hori kontutan izan da, nik uste hemen eskuzabalekoak garela, baina kostatzen dela, parrandara joaten zara eta parrandak nahi duzu eta ez, venga, etorri baina ez geratu horatzean, ez horrela egotea, pues ez da parranda, baina... Eta horri gehitzen badizkiozu pentsatzu gainera hizkuntza, muga horiek eta muga kulturalak oraindik ere zailago. Zentzu horretan, ez dakit zer da sumatzen duzuen, zein dire txoke handienak edo sumatzen dituzuenak, karo, egia da herrialde bakoitzatik, diferente izanen dela, ez? Baina, ez dakit zertan sumatzen duzu igual inpaktu gehien. Adibidez, hizkuntzaren aldetik komunikatzeko arazoak izaten dira. Bai, hizkuntza aldetik arazo larri. Euskararekin ja beste kontua da, erdararekin ere, badira, ze Afrikatik etortzen direnak zailtasunak dituzte, lehenengo hilabeteetan erlazionatzeko, bai egia da, erdararekin hori hitz egiten, erdaraz hitz egiten, Amerikatik etortzen direnak, ja bere gaztelania propioa ekartzen dute. Eta hona etortzerakoan hemen beste gaztelania desberdin bat erabiltzen denez, kostatzen da pila bat, ni erabili behar dut hartu, koger modu batean, batean aldatzea zailagoa da. Adibidez, Senegaletik etortzen diren lagunak, ez dute inoiz erabili, hori orduan, ongi erabiliko dute ja, ongi ez, hemen erabiltzen den moduan erabiliko dute, ez? Ez da ongi ez gaizki, hori da nik uste ulertu behar duguna. Han badaukate ohitura bat, eta hemen daukagu beste ohitura bat. Hemengoa ez da ona ez txarra, eta hangoa ez da ona ez txarra da, sortu den ohitura, ez? Nik uste txip aldaketa hori dela, integratzeko, adaptaziorako errazten aldiguna. Ze batzutan igual hemen gaudenak esaten dugu, eske hemen jaten duguna, hemen sortzen dira, borra jani behin daukat sukalde lurran hor kardoa garbitzeko, eta, da hemen jaiotzen dena, beste herrialde batzutan beste gauza batzuk jaiotzen dira, eta sukaldatzen da desberdin. Hizkuntzarekin, eta ohitutzen dira, hemen hotza egiten du. Egun hauetan harrituta gaude, ez du hotza gehiegi egiten, baina hotza egiten du, eta beregintzako oso aldaketa sakona da hori. Ez daude ohitutak ez da botak eramatera, baina azkenean adaptatzen dira, eta denbora behar dugu, mundu guztia behar dugu denbora adaptatzeko. Baina hizkuntzarekin... Adibidez, Latinoamerikatik etortzen diren jendeak errazago izaten dute adaptatzea hizkuntzarengatik errazago dutelako? Ez dauka zergatik, ez dauka zergatik. Zu ja hizkuntza bat uste duzu manejatzen duzula eta hona etortzerakoan hitz egiten duzu, adibidez laguntalde honetan, ez? Imagina, zuan graziosilloa zinela, funtzio hori zenuen taldean. Eta hona etortzen zara eta txiste berdina kontatzen duzu, baina han arrakasta zuen txistea, eta hemen bat batean mundu guztia begiratzen dizu, eta gainera batzuetan matxista zarelakoan. Baina no, nizen nire txiste, vamos. Batzuetan hor, aurkitzen ditugu bestelako zailtasunak edo desberdintasunak. Eta batzuetan desberdintasunak ez ditugu oso ongi kudeatzen, ez dakit. Orduan, hizkuntzaren tema oso garrantzitsua da, ze azkenean behar dugu hizkuntza komunikatzeko, baina ez da gauza bakarra. Orduan, hor badaude, egiten alditugu adibidez, nerabeekin ganako lagunekin etorri direla eta institutora jaten direla, imagina, edo Txinatik etorri direla. Lehenengo egunean irakasleak, ez dututik ere ulertzen, zer egingo dut berarekin. Baina, nik uste gazteak badaukatela ikasteko gogo asko eta joaten dira sartzen eta denbora behar dugu. Eta nerabeak garenean, are eta denbora gehiago behar dugu. Bizket bueltatzen doluaren kontura, Maite, itzen zait aski kontu interesgarria, itu nion lehen bati kontatzen zigun zeiek nola funtzionatzen duen, eta horra itu lehen biziko aldiz, migrazio doluaren kontu hau. Migrazio dolua nola bizitzen dute gazte hauek? Ez dakit, bakardadea da, adibidez hor arazo nagusietako dolu horretan? Bai, mandozu, justo. Bakardadea da, emigratzen duten artean,
gauza larriena, ez? Bakardadea sentitzea oso gogorra da. Begira guk, sei elkartean ariketa bat egin genuen pandemia. Justo pandemia ja pasatuta zegoela, baina oraindik noiz musuko eraman bar genuela, eta ez dakit elkartu, ez elkartu, haber pegat. Eta nik uste pandemiarekin gauza pila ikasi ditugula, baita tristura pila izan ditugula, edo bakardade asko, jendea oso bakarrik sentitu da. Ze Nafarroan edo Euskal Herrian orokorrean oso ohitutak ginen egotera oso familia handian, ez? Eta bapatean lehengusina edo ez daki familiako nork ez, eske ni bakarrik elkartuko niz hauekin, eta bapatean zu kanpoan ikusten duzu zure hor bakardadeak, nik uste orain errazago egiten zaigula ulertzea. Eta adibidez amatxo hauek, aurrekoan amatxo etorri zen amatxo bat, orain dela 10 urte, amatxo hau etorri zen ona bizitzera, Iruñera, eta egon da gizon baten etxean, gizona zaintzen, eta hor bizitzen. Libratzen zuen uste dut igandean, ez dakit pare bat ordu, astero. Eta behin bere seme-alabak ekarri zituela, han utzi zituen, eta uste dut 7 urtez egon zirela bereiztutak, lortu zuen bera, hasierako tristura oso gogorra zen, ze azkenean seme-alabakan ustea, nik seme-alaba ditut eta ezin dut imaginatu bereiztea. Gogorregia egiten zait. Emakume hauek normalean guk atenditzen ditugun amatxoak hor informazioa ateratzen dugu, nola den bere bizitza han, nola zergatik etortzen diren, eta normalean bere helburua da beren seme-alaben bizitza hobetzea. Orduan, imagina, dolu hori izan behar da gehien bat zure seme-alaben ustearen dolua, ez? Ze gogorra, eta gainera batzuk egoten dira besteen seme-alabak zaintzen. Ze bitxia, ez? Eta zure seme-alabak han geratu direla, ez? Orduan, dolu hori nik uste oso dolu gogorra dela. Amatxoa hemen 7 urtez egoten da, lan ta lan, dirua ateratzeko, bere seme-alabekin egoteko, eta behin etortzen direla, ez dira konturatzen, beraiek 7 urtez egon direla ikusi nahian, baina nahiek txikiak zirela utzi zituztenean, eta orain ja nerabeak direla. Baina urte hori da, hain azkar, ez, azten gara. Eta azten dugu, nerabetasuna oso garaia berezia dela. Eta egongo dira barrura, egongo dira haserre, baina egongo dira gogotsu bere amatxo ikusteko, baina, nahasketa guzti hori, ez? Beren nerabe baten dolua, amatxoaren dolua, baina asko desberdinagoa da. Beraiek pentsatzen dute bere bizitza, bere utzi duten guztia, eta azkenean baita klima, ez da berdina, beroarekin bizitzea, hotzarekin bizitzea, barrura ez, eta horrela berokiak edo egotea egun osoa kalean, edo laguntasuna ere oso desberdina da, arauak, baina komunitateko arauak oso desberdinak dira ere, lehen esan duguna jakiak, ez da berdina borraja jatea edo patata, hori, aldatu den guzti hori, gainera normalean etortzen direnak, jatorrian egoera jatorra zuten, eta ona etortzerakoan, ikusten dute, ez dutela, bizitzen direla etxe partekatuan, logela batean, eta zailtasunak dituztela hilabetea bukatzeko. Orduan guzti hori da dolua, ez? Batean galtzea, baita gizartean zenuen estatusa, adibidez, ez? Edo autobusa hartzea, eta normalean autobusa jendez beteta egotea, eta egunon esatea txoferra, eta ona etortzerakoan baita hotza sentitzen da tratuan, ez? Ez egunon, ez adibidez hirian, ez? Edo herrian, gehiegi, kaixo zer moduz, eta hitz egin beharra, eta kontatu beharra, bizitzeko modu horiek, ez? Adaptazioa hori da, batean aldaketa sakonak bizitzea eta gutxinaka ohitzea edo dolua pasatzea oso garrantzitsua da. Ezagutu dugu baino gehiago ez duela pasatu, igual 10 urtez, eskeni, ez nago ongi, hor enkistatzen alda eta arazo larriagoa bat izan, ez?
baina denboran hartzen bada eta etorri berriak direnean ez, etorri berriak gaudenean, pozik gaude aldaketarekin, aber zer gertatzen den, ez? Baina gero bai hasten dela jetxiera, bueno, pues jetxiera horretan garrantzitsua da, pues edo sei elkartera hurbiltzea, edo bueno, badaude beste zerbitzu, psikologo edo gizarte langileen zerbitzuak, espezializatutak, agian pues, lan hori egiteko, ez? Zer, nolabait ere, etortzen direnean, ez, pertsona migratzaile hauek, hasierako fase batean, ez, lehenbiziko ez dakit 2-3 hilabetetan, hor daude nahiko, ez, pozik, adaptatzen tal, baina gero badago denbora bat, ez dakit urte batekoa, bikoa, hor pixket bajoia ematen dena, tristeza ematen dena. Bai, ni normalean hartzen dut adibide gisa nola txalupetan etortzen direnak, legatzen direnean hondartzara, jaisten dira eta musukatzen dute lurra. Hori zara esan nahi du, eske bidaiatu behar da. Ez dakit, egun hauetan baten batek hartu badu hegazkina, inoiz ez duela hartu hegazkina, eta ze beldurra, beldurra pasatzen da, bidaia beldurra ematen du, eta segun eta nolakoa den bidaia, imagina txalupa bat hartzea ez da, hegazkin batean etortzea, bezala. Orduan, hor dago igoera, ez? Etorri naiz, salbo nago, ez da, eta badaukat etxea, edo badaukat, edo jarri, ez? Bueno, pues, lehenengo egunak horrelak dira, bueno, jazta ongi, nire bizitza jarraitzen du. Gero hasten dira, arazoak, gero hasten da hori, adibidez, zailtasunak, etxe bizitzaren arloan, etxe bizitzaren tema ez dago erraza, zure etxe bizitza izatea ez da erraza, alokatzea batzutan zu deitzen duzu, alokatu nahi dute etxea, begiratzen dute atetik eta esaten dute beltzarana edo etorkina, ez dut nahi, etorkinik ez nire etxean, ez da erraza, eta ja zaila badago bizitza, pues imagina ez, adibidez amatxo hauentzako, ni jartzen dut amatxoa, aurrekoan beste amatxo batekin egon nintzen eta ja ekarrita zegoen bere semea, bera hemen beste alaba bat izan zuen, beste pertsona batekin, bere semea 17 urterekin etorri zen, eta emakume hau egoten zen lanean, arratsaldeko 6etan asisten zen lan batean, hurrengo eguneko 7ak arte, edo 6ak arte, eta hor joaten zen beste etxe batera, ez dakit Baskal ondoren, eta hor zituen egunero 2 ordu eta 2 seme alaba, eta bera bakarrik. Eske, ez da erraza, baina beraiek ez dute, beraiek etortzen dira, nik pila bat ikasten dut sei elkartean. Etortzen dira eta ez kejan baizik eta, venga, ez? Lortuko dut bizitza hobeago bat. Beti daude, hor, helburua da bizitza hobeago bat esatea eta ole, ez? Ez dakit, niri ikasketa pilo etortzen zaizkit, burura emakume hauekin egotea. Sorte handia da, sei elkartean egotea eta pila bat ikasten duzu, eta nik uste etorkinekin egotea baita ematen dizu beste perspektiba bat. Hala ere, badago horren parte da, badute inpaktu bat etortzen direnean, hau da, badituzte espektatiba batzuk, ezta? Bizi direnean haien jatorrizko herrialdetan, Europa, ez dakit, aberastasuna, abundantzia, ez? Eta gero etortzen direnean, akaso errealitatea ez da egokitzen haien espektatibetara, ez dakit, haitu dut gorbaren fenomenoa badagoela, ez? Marruekosen, pentsatzen dutela, ez? Europa dela ez dakit zer, etortzen dira, ez da espero zutena, baina gainera, hau ez dute komunikatzen haien familiari, ez? Zeren, horrek sortzen du, ez dakit ez, ezin egon bat beren familian. Zeren, jarri da, ez, diru pila bat, esperantza pila bat pertsona honetan, eta gero etortzen da, eta kontatzea, aizu, nago hemen etxe batean bakarrik, ez dut lagunik, eta ez dut alokatzen alde etxerik, hori gogorra da, ez? Eta orden, errealitate hori ez da kontatzen, ez? Hombre, imagina, ez, bere amatxorentzako ze gogorra. Jakitea, bere 17 urteko semea joan dela, gainera, normalean etortzen dira familia laguntzeko, ez? Eta jakitea, bere semea hemen kale gorrian dagoela. Adibidez, oso gogorra da, oso gogorra.
Orduan ez dute kontatzen, zaindu nahi dute, ez dira ere eroak. Bai, egia da, ez dakit espektatibak oso altuak direnik ere. Nik uste etxe bat eta lana. Eta hemen familia bat sortzeko aukerak. Eta 3 helburu horiek ez dira errazak hemen. Begira, 3 helburu, etxe bizitza, lan egin, lehenengo lan egin, edo ikasi lan egin, hasitu, etxe bizitza bat izatea. Etxe bizitza bat izatea suposatzen da, hor dagoela legedian denok izan beharko genuke zerbait izan behar dela, eta, bueno, ia lujo bat da, gaur egun. Eta gero, familia sortzekoa. Baina 3 horiek zailak dira. Etortzen direnean, gauza ez da hain erraza. Hasteko, etortzen zarela, turista, etortzen zara baimenari gabe, turista izango bazina bezala, hor, ja, nonbait eman behar duzu izena, hemen bizitzen, esaten zaio, arraigoa hasten da, ez dakite euskeraz nola esaten den. 2 urte itxin behar duzu, baimena emateko, 2-3 urte egon bazara hemen bizitzen, eskubiderik gabe, eta 2-3 urte pasandoren, orduan bai, alduzu eskatu, lan bat lortu behar duzu, jardunaldi beteko lana, eta gainera minimo interprofesionala kobratu behar duzu, gutxi gora bera 1.000 euro kobratu behar duzu hilabetero, gutxi gora bera, horrela ez egiten ari dut askar eta ez zait gehiagi gustatzen, baina bueno. Eta orduan, aukera izaten alduzu baimena izateko hemen bizitzeko eta lan egiteko. Baina 2-3 urte pasatu behar dira. Lanik, ezin duzu ez lanik egin, ez ikasi, ez ezer ez egin. Eta 2-3 urte aguantatu horrela oso zaila da. Imagina, zer egingo zenuke Alemaniara joan behar balduzu, ezin duzula ez ikasi, ez lanik egin, eta horrela 3 urtez. Jakinda, familia utzi duzula jatorrian eta familia lagundu behar duzula, pues ez da erraza, Orduan, espektatibak oso altuak dira, nik ez nuke esango oso altuak, bizitza hobetzeko, gogoak dituztela, eta ni ere jatorrian hemen ongi ez banengo, ni ere mugituko nintzen. Baina horrelako legedia ez du errazten, denontzako txarra da legedi hori. Ze, etortzen den eraberentzako ezin du ez lanik ez ezerrez egin, eta egoten da, zer egiten. Ez da inorrentzako ona. Ni eskatuko nuke legedia horri buelta ematea eta beste formula bat bilatzea, eta berdintasunaren bidean hor jartzea. Baina, hori ja ez dakit. Horretaz hitz egiten denean, Espainian ez daukate aukerarik, ze Europan. Hemen Euskal Herrian ez daukago aukerarik, ze da Espainiako gauza bat. Espainiako gobernu esaten du ez da gure gauza, da Europako gauza. Eta Europarekin hitz egiten baduzu, pues esango dizu dela ez dakit noren gauza. Azkenean, inork ez dio... Bai. Maite, egun hauetan bereziki sumatzen da segurazki binkuloaren falta hori, loturena, familiarena. Ez dakit nola ari dute bizitzen haiek, bat ez gaztetxoek egun hauek, egu berrien egun hauek? Bueno, pues segun jatorrian nola bizitzen zituzten egun hauek. Igual batzuentzako, segunetan nondik etorri diren, egun hauek ez dira garrantzitsuak, ze agian urte bukaera ez da, urte hasiera ez da orain gertatzen, badakigu munduan kulturaniztasuna oso zabala dela. Beste batzuentzako gogorra izango da, bereiek igual bai familiarekin elkartzen zirela, edo kristautasunaren inguruko festa, eta gogorra da. Azkenean, imagina logela batean, elkartzea familiarekin, badaude egoera batzuk ez direla errazak, baina niretzako benetan nerabe hauek eta familiak orokorrean badaukate hor gogo puntu bat eta hori ematen die hori edo farra egiteko edo umorea erabiltzea edo nik uste erabiltzen dutela, baina ez da erraza.
Bai, eta erabili duzu oso hitz polita, binkulua, ez? Eta nik uste dut hori de nola erlazionatzen gara, ez? Norekin daukandi binkulo polita, eta zer gertatuko zen, imagina, ni familia, sei elkartean askotan botatzen dugu galdera hau. Zer gertatuko zen zure familian, zu orain migratzea erabakitzen baduzu. Ez dakit, Rusiara edo Ameriketara bizitzera erabakitzen baduzu. Zer gertatuko zen zure familian, hor mugimenduak egongo ziren. Eta mugimendu horiek, zerbait sortzen dute familian. Galdera hori botatzen badiogu gure buruari, zer gertatuko zen niongo banitz, nire familian, ni benetan esaten dizut batzutan mina egiten didala hori pentsatzea. Zer ni 3 seme-alaba ditut eta baina gero ikusten dut, ulertzen dut nola zegoen jatorrian, zergatik etorri zen, zer egin duen urte guzti hauetan, bapatean bere seme-alabak etorri dira eta binkuluak oso garrantzitsuak dira. Eta berriro lortzen badugu binkulu hori indartzea, ez bakarrik amatxoa, baita alaba, berriro binkulatzea eta arnasa soziala hori izatea, nik uste oso jazta horrekin lortu dugula oso pausu garrantzitsua. Bueno, izuzen ere hortan egiten du lan, zeiek ez binkulo horiek sortzean, erraten genuen bezala familiak berriz elkartzean, dolu hori ere pasatzean ez, bide lagun izate horretan. Baite 2022, ez dakit zornuzko urtea izan da, arro egin duzuen lanaz? Pues oso ona, sei elkartean egon gara ikasten eta hori ja esaten du oso ongi, 2022 oso urte hona izan dela. Guretzako arazo larriena da familia gehiegi ditugula eta ezin ditugula denak atenditu. Eta hori kezkatzen gaitu, ze badakigu prebentzioa oso tema garrantzitsua da. Mina ez egotea, behin mina egon da, gero bai, tratatzen alduzu mina, baina ez dakit noiz berriro etorriko zaizu, ja betiko gauza da. Baina mina baino lehen aurreratzen bagara, arazo pila kentzen dituzu. Aurreratzea oso garrantzitsua da eta gizarte zerbitzuetatik edo hezkuntza arlotik bidaltzen diguten nerabeak edo familiak batzuetan ezin ditugu atenditu eta jartzen gara oso urduri. Esaten, atendituko bagenitu, baina, Inkluso ez dakitala den, Maite, baina inkluso termino ekonomikoetan ere bai, erran nahi dute, zeren momentu batean prebentzioan egiten duzu inbertsio bat, inbertsio hori ez baduzu egiten, akaso ez badute binkul hori pertsona horiek akitzen aldute, erozeinek bezala. Nitzardakit, drogetan, bizitzan, nitzardakit, zailago batzuetan, ilunago batzuetan, alkoholarekin, hau beste, eta akitzen dute ilundainen, eta akaso ilundainen egotea eta nerabe horiek mantentzen, zen ez da bertzea handizik egiten, akaso hori ere garestiago ateratzen da, Arra nahi dut, bakit hori ez dela helburu bakarra, baina inkluso termino ekonomikoetan ere bai, akaso prebentzioa zentzuzkoago da. Nafarroako, orain atera da Nafarroan lege berri bat, nerabe, adingabekoak, nerabeak eta horren inguruko lege berria, eta zer esaten du lege berria? Adingabekoak, adin txikikoak, beren familietan egon behar dutela, ahalik eta gehien egon behar dute familian, oso arazo larri bat gertatzen dira, orduan ateratzen ditugu bere familiatik eta eramaten ditugu horrelako zerbitzu, protekzio zerbitzuetara. Begira, gu badaukagu gure esku hartze propioa, modelo propioa. Eta eskatu genion Nafarroako Unibertsitate Publikoari ikerketa bat egitea ea gure esku hartzea benetan efikaza zen, lan ona egiten genuen, kalitatezkoa. Eta zer esan zuen ikerketa honek, esan zuen familia guztiak, hor 5 urteko familia ezberdinak hartu zituzten muestran, eta begira, ze mina daukaten familia hauek, ze egon dira 10 urte, 8 urtez bereiztutak, nerabeak, badaukate hori historia gogorrak. Nerabeak batzutan bukatzen zutela, noa etxetik, ez dut aguantatzen, Nafarroako Unibertsitateak ikerketa egin zuenean, ikusi zuen, 100%, hau da, familia denak, familia guztiak, mantendu zirela familian. Hau da, ezen egon ez da nerabe bat, atera zena
horrelako protekzio zerbitzura joateko. Zergatik, prebentzioa funtzionatzen duelako. Eta esaten duzuna, eta ez da berdina, familian geratzea, ez bakarrik emozionalki, ekonomikoki ere, ez daukazer ikusirik, ez? Eta nerabe hauek gero, baita, gure parrandagunetan daudela. Eta ateratzen dira parrandara, orduan, zenbat eta gehiago prebenitu, hobe egongo gara denak. Bai komunitatean, bai familian, bai gure ekonomia arloan. Hau ulertzea ez da erraza. Eta ez gara konturatzen, diru gutxi eman behar duzula prebentzioan, diru gehiago ez emateko, ja, mina tratatzeko. Pues ez dakit guk horretan gaude eta Nafarroako gobernuari beti esaten diogu mesedez, inbertitu prebentzioan. Baina, bueno, horretan gaude, nik uste gutxinaka sartzen direla. Berez, legedi berri honetan, nerabeen eta adingabekoen lege berri honetan, bai, aitortzen da, ze garrantzitsua da baita, berrelkartze familia hauetan zaintzea. Ez delako erraza lehenengo etortzea, bigarren binkulatzea amatxo berriarekin, gainera amatxo hau lan pila egiten du etxetik kanpo, ikasketak jarraitzea, ze ikastea badakigu gaur egun oso garrantzitsua dela. Bueno, pues hori guztia lortzea da prebentzioan lan ona egin delako. Zeik, bere metodologia propioak, komentatzen dizuet hor sartzea webgunean hor baute material pila bat, hor aurkezten dute haien metodologiak eta egitekoak eta historiak zein diren, hemen Maitek egin digun laburpen hau ere aski interesgarria bada ere. Maite, 2023an aurre egon entzarete lanean, ez dakit, bukatzeko norbaitek parte hartzen aldu honetan nahi badu? Bai, irekia da, gainera esaten duen bezala da gizarte txiki bat, hor, etorri berriak direnei harrera emateko eta parte izateko, parte sentitzeko, segurtasuna hartzeko, ja, beren espazio naturaletan egoteko, segurtasun horrekin, eta irekita dago edozein pertsonarentzat. 2023an nahi duguna da gure lana partekatu beste profesionalekin, Nafarroan adibidez hor gizarte zerbitzuetan edo lehenengo arretan dauden profesionalekin, ze ara joaten dira, hori mundu guztiarentzako irekia dago zerbitzu horiei, zuzenduta, eta baina jarraituko dugu, ezagutza sortzen eta praktikatzen, gure komunitatea prestatzen, akogedorea izateko, edozein pertsonarentzako. Sei, elkartea hemen Iruñean bertan lan egiten duen elkartea, bertakoa gainera, eta lan interesgarria egiten duen, ikusten duzu ezagutza handiarekin, bolondresekin, pertsonal teknikoarekin baitere, bere metodologia propioekin, komunitate horiek sortzeko, hemen txen erraten zuen bezala Maitek, jendarte txiki bat, gizarte txiki bat sortzeko, eta familia bat emateko ere, familia behar duten hoiei. Izango zen ederra, joaten garen munduan, joaten garen zein tokitan familia bat ere bertan aurkitzea, haiek aipatzen duten bezala, nazioarteko zaintza sare horiek ere sortzea. Bueno, hemen txen, gai honi, seien egite honi, sarrera txiki bat, hemen utziko dugu, gaurkoz Maite Ziganda, erraten genuen bezala, sei elkarteko zuzendaria, mil esker handitz egoteagatik hemen. Mil esker. Ikus dezagun, Iruñeko udalean ze berri ditugun. Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako museoak jostailuak trukatzeko azoka txikiaren azken jardunaldia eskainiko du asteazken honetan. 3 eta 12 urte bitarteko haurrak egoera onean dauden jostailuak eman ditzakete eta beste batzuekin trukatu. Museoko taldearen aholkularitzarekin. Eta baitere Iruñeko turismo bulegoan eta Doneiakue bidearen interpretazio zentroan bisitarientzako informazio eta arreta zerbitzua luzatzea onartu da. Arreta orduagatik mantendu egiten dira hiria sustatzeko eta turismoa erakartzeko gune eta bidaia helmuga interesgarri gisa kokatzeko. Azkenik Iruñeko udalak 61.652 euro inbertituko ditu aurten hiriko parterretan sasoiko lore sailak jartzeko. Udaberri udako 36.385 landaren artean, biolak, pribdak,
panolak edo kolore anitzeko antirrinumak nabarmenduko dira. Bueno, badakizue, diskursoak eman behar diren momentuan edo Europatik datozen diru laguntzak lortu behar diren unean, denok gara oso sostengarriak, denok gara jasangarriak eta berdeak, denok gaude digitalizazioaren eta guzti honen oso alde, baino, gero, proiektuak aurrera eramatea tokatzen den unean, orduan, kotxea izaten da erregia eta orduan ateratzen dira parkinak alde guztietatik eta zementua eta karreterak. Bueno, eta zizurren ere halakoxe zerbait gertatzen ari da izan ere Taiuntze izeneko parkean badago parke bat ez kotxea parkeleku bat egiteko proiektua eta hain zuzen ere bertze gauzen artean zizur berdea kolektiboa, taldea, honen kontra atera da eta gaur jakinen dugu, zein diren horren atzen dauden arrazoiak izan ere, kolektibo honetako, kide den Xiker Leozekin gaude. Atxaldeon, Xiker? Arratsaldeon, Gorka, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Mil esker zoi hemen egoteagatik. Bueno, lehenik eta behin, zizur berdea, zer da kolektibo hau, Xiker? Zizur berdea da, hiritar ezberdinek osatu dugun kolektibo bat, orokorrean herria berdeago izan dadin, ekimenak sustatzeko, ez bakarrik kontra gauden proiektuen kontra egiteko, baizik eta baita ere, modu eraikitzaileago batean, proposamenak egiteko guztion artean herria jasangarriagoa eta berdeago izan dadin, guztiontzat. Ekologismoak izaten du ez, batzutan estigma gehiagi hori no direlakoak ez. Ez etzan bakarrik mugatzen garela, kasu honetan zizur berdeak ez hortik aratago joaten da eta proposatzen ditu. Izate zuek atera duzuen irakurketa horretan arreta deitzen duen lehenengo kontua hori da ez. Zuen esaldi guztiak hasten dire bai ez dakitzeri, bai badakitzeri ez da. Hain zuzen, hainbat gauza daude egin beharrekoak eta gauden garaian egonda, guk desde luego baitugu ideia honitz udalarekin solasteko modukoak eta lan egiteko prest gaude, guztion alde, hori, alde herri jasangarriago bat egin alizateko, eta hori nahi eta nahi ez badator proiektuak garatzetik, ez bakarrik proiektuak gelditzetik. Garatu eta gelditu, hoixen da, tokatzen dena, kasu honetan gelditzea izan ere parke eder bat dago, dirudien ez Taiuntzen, eta hor parkin bat egitea, ez da segurenik ekologikoena, hausen kontatuko digu Xikerrek. Bueno, Xiker, hitz gutxitan, zer da udalak proposatzen duen proiektua Taiuntze parkerako? Bueno, zizurra ezagutzen ez duenak, Taiuntze parkea herriaren erdigunean dago, zizur urbanizazioaren aldean, erdiko parkea erreniega ezagutzen duzuenok, hau bertan dago, perpendikularra da, baino eremu berean. Berez, hasieratik belardia izan den arren, eta bertan zuhaitz handiak hasi diren arren, partzelago hasieratik edozein erabileratarako bezala klasifikatuta egon da. Baina jatorritik belardi bezala erabili da, eta ez orube huts bat bezala, baizik eta zaindutako lorategi belardi bat bezala. Eta bertan hasi dira, gaur egun ikusi ditzakegun zuhaitz handi horiek. Eta udalaren hirigintza planean bertan, infrastruktura berdetzat hartzen da eremu hau. Eta, udalak, ez dakigu oso ondo zer justifikaziorekin, dioena da, badagoela aparkaleku demanda handia eremu horretan. Eta proposatu duena da, 2000 metro karratu inguru belardi kentzea, 150 aparkaleku berri egiteko, eta horrek eramango du, ez bakarrik belardi horren galtzea, baizik eta baita ere, hainbat zuhaitz eta landareren galera, gutxienez 5-zetik 10 bitarte hortan egongo direnak. Hau, Xiker, ez doa jasangarritasun politikekin sobera bat ez da ongi ezkontzen horrekin? Nik uste gaur egun, eta 2023an egon da, oso zaila dela ulertzea ez, gaur egun horrelako politika bat eramatea. Eta bereziki, udal gobernuan dauden taldeek, beraiek, ze diskurtso darabilten ikusita, beste eremu batzuetan, batipat Iruñean bertan, ez, orain dela gutxi izan da polemika bat, Antoniuti inguru horretan bidegorri bat egiteari buruz,
UPNren gobernuak proposatu zuen belardian zehar egitea bidegorri hori, eta bueno, talde hauek berek kexatu ziren bere garaian belardi hori galtzea kalte bat zela ez, hiritargoarentzat, eta benetan kontraesankorra iruditzen zaigu, hemen zizurren ez bakarrik bidegorri bat egiteko, zina, bueno, esan daiteke jasangarria dela ez, bidegorri bat, baina ez aparkalekoak egiteko ari dira hori bera egiten, eta 2000 metro karratu. Ideia bat egiteko, hori da 20 metro, 200 metroko belardi handi bat. Eta gaur egun iruditzen zaiguna da, behar bada, gainditutako debate bat izan behar lukeena, guk berriro ere agerian utzi behar duguna. Guk nahiko genituzke beste debate mota batzuk izan. Adibidez, belardi haute den berdegune bat izateko modu jasangarriena, edo badauden beste berdegune mota batzuk belardia baino ur gutxiago xautzen dutenak, eta behar bada mesera handiagoan egiten diena, bai hiri paisaiari eta baita biodibertsitateari. Baina ikusten gara egoera batean non defendatu behar dugun ez ja berdegune jasangarriago batzuk, baizik eta berdegunea bera. Eta iruditzen zaiguna da 2023an hau azaldu behar izatea ardura duen politikoei eta beren burua ekologista edo jasangarritasunaren aldekotzat duten alderdiei, tartean sozialberdeak eta EH Bildu, oso harrigarria egiten zaigu. Kasu honetan, ze alderdik ari dute proiektuaren alde egiten? Bueno, gobernu taldean Geroa Bai eta EH Bildu daude, botu aldetik edo udalbatzan PSNek sostengatzen ditu askotan, eta Navarrasuma ere noski alde agertu da proiektu honen alde. Berez, bi talde daude aurka, bata zizur, zinegotzi bakarra duena gaur egun, eta gehien bat EH Bildu zeina gobernuaren parte den. Naiz eta EH Bildu aurka agertu den, proiektu honen aurka agertu den, hainbatetan, eta azkeneko manifestaldian gurekin ikusi genituen kide asko, ezin dugu ahaztu, hau ahalbidetu duen aurrekontu aldaketa haien botuekin onartu zela. Eta egia da, Geroa Baik oso modu zikinean egin zuela, sartu zuen 700.000 aurrekontu bat, parkin honeko estatu behar zaigun 700.000 euro horiek sartu zituen 1,2 milioiko aurrekontu aldaketa batean beste proiektu batzuekin, proiektu horien alde gaude asko, Zizur Berdean eta noski beste alderdi politikoak ere. Horren txantaiarekin lortu zuten EH Bilduren aldeko botoa. Baina ez da zilegi EH Bilduko esaten duena, hau da, haiek onartu zutela aurrekontu aldaketa beste proiektuen gandik. 1,2 milioi horietatik 700.000 aparkalerkurako ziren eta gainera abisituta zeuden. Orduan oso zaila egiten zaigu ulertzea jarrera hori. Hauxen bertze kontuetako bat, Xikerra aipatzen zenuena, gainera ez dakit diren dirua xautzeko garai honenak, kasu honetan, diru partida potolo bat ez, joanen da honetara. Hain zuzen, kalkulak egiten baditugu, azkenean biztanleko 50 euro xautzen ari gara, askok nahi ez dugun azpiegitura batean. Eta nik, eskatuko nieke, benetan baloratzeko merezi duen infrastruktura honek Zizurko biztanle bakoitzak, eta hau ez da etxe bakoitza, baizik eta biztanle bakoitzak 50 euro ordaintzea datorren urtean. Eta nire etxearen kasuan adibidez, gure etxean 250 euro ordainduko ditugu parkin hau eraikin dadin. Eta gure etxe inguruan trafiko gehiago egon dadin, jendeak bizikleta eta oinezko moduak gutxiago erabili ditzan, horrenak hartzan eraginekin. Hortzen, aurrekontuaren kontua ere bai, izan ere bertzenaz, belarra pentsatu geldituko zela hor, eta horrek ez du xentimo gehiagirik kostatzen momentu honetan. Xiker, gainera aipatzen duzuen bertze kontuetako bat da, ezakit, parkin bat ere hortik urrun ez badagoela, ez da? Orduan, ez dakit demandaren kontuarena nola ikusten duzuen zuek, hau da, behar dira parkinak egin, behar da bertzen nonbaiten egin, edo ez da parkinik behar. Guk eskatu dugu txostena, behar hori justifikatzen ote duen txosten hori, eta egia da debate hauek normalean hiri handiagoetan izaten direla, ez? Iruñan adibidez, ea zilegi den erretxapean edo trinitariozen aparkatu beharra aldezarrera igotzeko. Kontuan izan behar da, Zizurren tamaina zelakoa den. Hau da, Zizurren erdialdetik perimetrora 5 minututan iritsi zaitezke. Egia da, Zizurren erdialdean aparkatzea ordu zehatz batzuetan, eta ordu zehatz batzuetan bakarrik,
zaila izan daitekela. Baina horrek ez du esan nahi, distantzia onargarri batean, aparkalekurik ez dagoenik, ze San Cristobal inguru bidea gogora ezagun, Zaiuntze parketik 2 minutura dago oinez. San Cristobal inguru bidean beti dago aparkalekua. Gertuago edo urrutiago, baina 5 edo 10 minutura beti dago aparkamentu librea. Egia da, norbaiti eskaintzen badiozu aparkaleku bat bere etxeko atarian, eta beste bat paperdendaren ondoan, edo farmazian, ari zara bultzatzen pertsona horrek autoa erabiltzea. Pertsona horrek 5 minutu ibili behar baldin baditu, alde banatan, behar bada planteatuko ditu mugitzeko modu jasangarriagoak, bai berarentzako eta bai bere bizilagunentzako bizia hobetuko dutenak. Eta baita merkataritza ere askotan frogatu izan den bezala. Beraz, argudio hori gure iritziz ez da sostengatzen. Hauxen da, nik uste aipatzen zenuena, Xiker, kontu interesgarrienetako bat, izan ere, ez da aipatzen genuen bezala, Zaiuntze proiektuari ez simple bat, ez ditulako nahi hor kotxeak ikusi edo ez dugulako nahi belarde ukitu, badago atzetik ere irakurketa sakonago bat, eta da mugikortasunaren bertze eredu bat behar dugula, ezta? Hau da, ez dakit, Xiker, kotxe pribatuaren garaian nolabait ere pasa da, edo joan beharko ginen 20. mendean uzten gutxinaka. Oso kuriosa da tema honek denbora askorako emango liguke, baina oso kuriosa da Zizurren kasua, non aurreko hamarkadetan, 80-90 eta 2000-aren hasieran garatu zen hirigunea, hau da Zizur urbanizazioa, bada arrakasta kasu gutxietako bat, hamarkada horietan. Eta duen bertutea da, biztanle guztiek dutela etxetik 5-10 minutura oinez, egunerokoan behar dituzten zerbitzu guztiak, bai zerbitzu pribatuak eta bai publikoak. Eta nik uste dut, esan dezakegula gaur egun, Zizur urbanizazioa oso toki ona dela bizitzeko. Eta hori biztanle guztiok onartzen dugun edo ospatzen dugun zer da. Kontua da... 15 minutuko hiriaren ereduan nolabait ere Zizurren bazegoen lehenagotik. Hain zuzen, eta pentsa dezagun, hau diseinatu zen 80. hamarkadan eta garatu zen 80 eta baita 2000 urteraino. Eta kontua da, beranduago egin den zabalgunea, Ardoi adibidez, ez duela olako arrakasterik izan, bere kabuz bizitzeko gai den herri moduan. Eta zergatik da, hau arrazoi teknikoengatik da. Zizur urbanizazioan antolatu ziren etxe bizitza guztiak espazio publiko elkarbanatu baten inguruan, non dauden zerbitzu publiko eta pribatu guztiak. Hau Erreniega parkea eta Zugardi parkea da. Ardoin aldiz, zerbitzu publiko asko ez daude. Orubeak hor daude, baina eskolako orubean edo aurreskolako orubean eskolarik egiteko asmorik ez dago. Mediku etxea oraintxe bertan hasi dira eraikitzen. Zerbitzu pribatuak ere ari dira agertzen, no? Badaude kafetegiak, farmaziak eta bar, baina denda asko oraindik ez daude Ardoin. Horrek zer bultzatu du? Ardoiko biztanle asko urbanizazioko zerbitzuetara etorri behar izatea, noski denok behar ditugu zerbitzuak eta denok dugu eskubide bera zerbitzuetara iristeko. Jende asko Ardoitik, naiz eta distantzia, majoa izan, bat edo 2 kilometro azkenean, jende asko oinez edo bizikletan etortzen da, baina beste jende asko ere autoz etortzen da. Ezin duguna da, errua biztanlegoarengan jarri. Hau da, jende hau etortzen da, alduen bezala, edo nahi duen bezala, etorri behar duelako. Orduan, atzean, arrazoi urbanistikoak daude, argi eta garbi eta gainera, oraintxe bertan hasi da, hirigintza plana berrikusteko egitasmoa Zizurren berriro ere. Eta ikusi ditugun lehenengo irudiak, arkitekto estudioaren webgunean filtratuta edo deskuidoz jarrita edo, erakusten dutena da, egiteko arriskua dagoela, Ardoirekin egintzen akats bera. Hau da, eredu berarekin, hiria zabaltzen jarraitu, hiriaren erdigunetik urrun, eta behar diren zerbitzuak eman gabe, biztanle berriei, edo eman gabe modu irisgarri batean. Urbanismoa, gako handietako bat, jasangarritasunaren gaiari dagokionean, badolako ikusteko Xikerrek erraten zuen moduan, gure mugikortasun guztiarekin eta mugikortasuna azkenean badu zerbait ikusteko CO2 isuriekin, bertze kontuen artean. Eta bertze kontu horiek dira Xiker baita ere,
istripuak izaten direla, ezta? Aurten hain zuzen ere uste dute datu atera dela Nafarroan 8 ibiltari hil direla, 8 peatoi hil direla istripuetan, eta kasu honetan zuek salatzen duzue hemen parkin honen ondoan, edo balizko parkin honen ondoan, badagoela ere aurreskola bat, eta beraz, horren arriskua ere handitzen dela. Bai, eta tamalez zizuren bertan izan ditugu istripu larri batzuk azkeneko urteetan ere, eta esan behar da, Taiuntzeren inguruan ez dagoela bakarrik aurreskola bat, 3 lehen hezkuntzako eskola daude, eskolagunea zizurren bateratua dago, eta 3 eskola daude patio beraren inguruan, eta baita aurreskola ere. Hau da, gure eskoletan, ikasle kopuru oso handi bat dago, ez da izan esaten zenbat. Baina gogora ezagun, Taiuntze parkea, Erreniega ikastetxearen ateraino bertaraino iristen dela. Eta beraz, hortzen, arriskua handitzen da, hor jartzen baditugu kotxeak gehiago ibiltzen. Claro, ez dakitena da xiker, ze puntotaraino, sustatuko duen kotxeen erabilera eremu horretan, zeren azkenean egia da hor karretera bat dagoela, zuek erakusten zenuten irudi horretan. Orduan, claro, parkina jartzerakoan, egia da gehiago handituko dela trafikoa eremu horretan, ez dakit zalantzak ditu. Bai, mugikortasunean dagoen arau basikoetako bat da, eskariak eskaintza jarraitzen duela. Hau da, mugikortasunean dabilen orok badakigu, zuk geroz eta errepide gehiago eraiki, geroz eta parkaleku gehiago eraiki, geroz eta gehiago erraztu, mugikortasuna modu jakin batean, eskariak gora egiten duela. Hau da, zuk bidegorriak eraikitzen badituzu ardoi eta hirigunaren artean, naiz eta gaur egun eskaria txikia izan, arrazoi zilegiengatik, arriskuagatik, edo ez dagoelako bide egokirik, horrek bizikletaz mugitzea bultzatu egingo du. Eta horrek berak funtzionatzen du autoekin ere. Geroz eta merkeagoa, errazagoa egina parkalekua hirigune batean, geroz eta jende gehiago joango da modu hori, mugikortasun modu hori erabiliz. Eta hori adibide oso erraz batekin edo grafiko batekin erakutsi dezakegu. Edo nor pentsatzen badu, Iruñeko zabalgunean aparkatzea debalde litzatekela, pues ziurrenik jende askoz gehiago joango litzateke kotxez. Eta lege horrek berak funtzionatzen du eskala txikiagoetan ere. Eta zizurrek badu eskala bat nahikoa lege horrek aplikatzeko. Eta behartze kontuetako bat, hirian bereziki sumatzen dena, ni herrikoa naizenez, bereziki sumatu dut alde hori, asotxa bera ez, zarata, azkenan kotxe gehiagorekin ere bai, zarata gehiago dugu, eta horrek nola eragiten duen, bertzak bertze loan ez, akaso erdi naturalizatzen ari garen kontu bat da, baina ikaragarrizko zarata dago hirietan. Bai, eta gu ez gara ari esaten zizurren gaur egun trafiko arazo ikaragarria dagoenik. Ez, zizur trafiko gutxidun herri bat da, eta gainera hori ona dela uste dugu. Hau da, ez dugu esaten hau denik Iruñaren erdigunea edo Nafarroa bereko etorbidea ez da gutxiago ere. Baina, zizurrek lortu dituen arrakasta horiek, hau da, mugikortasun oinezkoa bultzatzea urbanizazioan, herri bat lortzea atsegina dena oinez doazenentzat, zarata gutxiko herrigune bat. Bertute guzti horiek ospatzekoak dira, baina babestu beharrekoak ere bai. Hori da gu esaten ari garena. Hortzen, Taiuntzeren kontu guzti hau, zizur berdeak hartu duen borroka hori. Xiker, ez dakit nola sumatzen duzu egin zenuten manifa bat, egin zenuten performance bat, nola sumatzen duzu jendea kontu honekin? Ez dakit, egia da gure aurre iritziak, hau da, jendeak nahi dituela parkinak eta punto, edo badu jendeak sensibilidade honekin? Bueno, nik uste denetik dagoela, ez? Herri guztietan bezala, zizur herrian hitza da, eta horren lan nahi dugu, bai politikoki, bai iritzi ezberdinei buruz ere, jendean andana bildu ginen, ekitaldi horietan, 150 inguru performantzean, eta gero manifestalian 100 pertsona genitu ginen, 97 zehatz izateko. Orduan, bueno, pues esan dezakegu, zizur bezalako herri batean, pues hori badela arrakasta erlatiboa, ez? Egia da, biztanleekin hitz egin da, orotariko iritziak daude. Jende asko, harrituta gelditu zen performantzean ikusi zuenean, ze eragin izango duen belardi hortan da. Jende asko esaten zigun, ez da horrela geldituko, niri ez diate esan hola geldituko denik. Hain zuzen, udalak ez dio argi komunikatu biztanlegoari, ze eragin izan behar duen, fisikoki, bisualki eta trafikoan. Beraz, zaila da,
jendeak ardura hartzea, afera hauetan ez bazaie informazio osoa ematen. Eta parte hartzea azkenean salatzen zenuten azkeneko gauza, ez da xiker? Ez dela egon behar bezalako transparentzia, behar bezalako hurbiltasuna herritarrei. Bai, berriro ere nahiko egoera tristea eta frustrantea, udal batzetan bizitzen ari dena. Azkeneko udal batzan bertan, alkateak modu nahiko, ez oso elegantean, gutxietsi zuen bere gobernuan bertan dagoen EH Bilduko zinegotzi bat, zeinak pasatu zion guk egindako galdera bat, eta ez ikusiarena egin zuen, behin berriro ere. Berak behar bada pentsatuko du, eman beharreko azalpenak eman dituela, guri desde luego ez zaizkigu iruditzen emandako azalpenak nahikoa, eta uste dut, gauden urtean gaudela, eta edonorentzako agerikoa dela, holako proiektuak ezin direla aurrera eraman, horrela, nahiko ikerketa egin gabe, nahiko konsulta egin gabe, eta modu horren opakoan. Taiuntzeko proiektuan ikusten dut aski argia eta simbolikoa ikusteko azkenean zen modelo nahi den sustatuz, zeren gertatzen da zerbait ekologismoan eta da diskursoaren unean denak garela oso naturalistak, denak gara oso berdeak, baina gero hori lurrera etortzen denean, hor ikusten dira zein diren diferentziak, taiuntzen ikusten dut modu argian ikusten da, eta azkenean fondoko galdera da, zer da sustatu nahi dena, sustatu nahi da garraio pribatuak, kotxe pribatuaren erabilera, edo sustatu nahi da bertze, modu bateko hiri bat, urbanismo bat eta gizarte bat, hain zuzen ere organismo guzietan erraten den bezala gaur egun. Xiker Leoz, kasu honetan zizur berdea kolektibokoa, bertze gauzen artean, taiuntze bizirik taiuntzeko proiektu honen inguruan egin duten irakurketa aski interesgarria. Xiker, ez egin zerbait utzi dugun garrantzitsua erran gabe, bestela hemen utziko dugu eta ikusiko dugu, ea nola egiten duen aurrera proiektu honek. Eskerrik asko, gonbidak peragatik, Gorka. Nire esker zuei, Xiker. Bauxen dena gaurkoz, astearte honetan magazinean, bihar asteazkenean, hemen egongo gara printzipioz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.